Ekintzailetza gizarte ekonomian. Ekintzailetza ez da hain garrantzitsua. Egia da ekintzailetzak pisu erlatibo txikiagoa duela kooperatiben eta gizarte ekonomiaren sektorean, kapital enpresen sektorean baino. Hala ere, erronka horrek gizarte ekonomiarentzat duen garrantzi estrategikoa pentsa zitekeena baino txikiagoa da jakina. Ekintzailetza autonomoaz ari gara, ez lehendik dagoen enpresa baten barruan sortutakoaz. Normalean, barne ekintzailetza edo barne enpresa sorkuntza deitzen dioguna. Gizarte ekonomian ekintzailetzaren erronka hori pentsa daitekeen bezain garrantzitsua, ez izatearen oinarrizko arrazoia da ekintzailetzak berak gero eta pisu txikiagoa duela ekonomia osoan. Harrigarria dirudi, baina estatistika makroekonomikoetatik argi eta garbi ondorioztatzen dena da, enpresa berriak enpresaburu autonomoak edo mikroenpresak dira, eta oro har, mikroenpresa horien garrantzia duten pisu erlatibo handiarekin edo txikiarekin lotuta daude. Oso epe luzerako joera historikoak etengabe evoluzionatzen du enpresa txikiek ekonomian pisu txikiagoa izan dezaten. Enpresa handiek gero eta pisu handiagoa duten bitartean. Jakina, bilakaera horren atzean beste faktore batzuk daude, baina eskala ekonomien inpaktua funtsezkoa da. Zalantzarik gabe, horren ondorioz, enpresen batez besteko tamainak goranzko joera du. Eta horregatik, hain zuzen ere, gero eta zailagoa da ekintzailetza independentearen bidez hutsetik abiatuta enpresa berri bat eratzea. Hori agerikoa da industria sektorean, baina balio erantzi handiko enpresa jarduera guztiei eragiten die. Jarduera, produktu eta zerbitzu edo prozesu berriak sortzearen barruan, gero eta garrantzitsuagoa da lehendik dauden enpresa ertain eta handien barne ekintzailetza eta ekimen ekintzailea. Hori horrela izanik, logikoa dirudi ulertzea ekintzailetza independentea, zeina beti izan baita defizit diferentzial nabarmena kooperatiba sektorean eta gizarte ekonomian, garrantzi estrategiko argia izanik, gero eta garrantzi txikiagoa duela jarduera ekonomiko osoan. Eta, beraz, adierazitako gizarte ekonomiaren defizita ere ez da hain garrantzitsua, bestalde, aztertuko dugun bezala. Barne ekintzailetzaren garrantzi erlatibo gero eta handiagoak kooperatiben eta gizarte ekonomiaren beste erronka espezifiko baten aurrean jartzen gaitu, hau da, inbertsioaren pizgarria. Ekai Zenterren proiektua da honakoa. Eskerrik asko zure arretagatik. Jarraitu gurekin.